Beteak izan ziren gure aiteko
eta pilota zerretzen dukenen. Badoa, herri lapurdi, Pasiera Barren eta Ziberoan. Duela horrein, amarrote, egin zuen pintzar bat Gipuzkoan eta pintzar horretan sortu zen egoaldeko pilotarien batzara. Ikaberateko, beraz, ipardadetik jarduntzen da, eta zuen artean dago. Hortuz geroz, dauzkatzen eta ikutuak atxiniz, nahi ditugu hartu, ipardadetik pilota sortu dutena, plazak ere egin dutena, pilotaren sustatzaile eta kudeatzailea, pilotaren zerbitzari deia izan dena, pilotari horiak. Ere bilizaldizunean, urratu ezen laster, eskaineko dira pilotarien bilizarraren hori zoraia. Hore eraz, medaia guztien, segi ezatena, orai hartua zizkia pilotaren operako. Ez nahi zuen pilotutzez, baina bai gogoz eta jotzen. Agur bero bat deneri, zabaltzea.
škola osobiste, školy nebylo pilotary hlavní, je tady dva škola, které máme na koordinovat.
Milesker damaki, zu bezalako hainit garitazke, pilotaren azkar etxenetzen. Jaun Lazar Napoleonko Ostapezak, eskolako pilotaria, emanen dautzu pilotaria nintzako duen. Jean-Pierre Dalia. Pilot bazteko eskualduren lortu dute Jean-Pierre Dalia, pilotari nintzako zaria eta izitzen. Badu hogoi urte baino bideako Jean-Pierre bere bihotza bai eta bere etxea zarako dituela pilotari eta pilotatzare. Hainitzitan egin du joko horren atxikitzeko eta sustatzeko. Norek ez du ikusi Jean-Pierre plazetan jokatzen, eta zorren pilotari horre da, omen etxean, apailu beder bat, zorren tartu egin ikustena. Bere emazten hori, bortzuela beti laguntzaile. Hau zorrenikoa behitu, ere behitetako bedela horrek egituen horrak zietako pilotari. Tetiana Pesce. Chinon eskusta Larissa pilotaria, gero hau izan da Chinon mota ondoko hartako hauer pilotan erakusten. Eskualdu probako president izan da aski urtez. Pilota federazioa hasitzerari lagundaria, behiak hastetik antzen eta paso hortako idari izan da bi urtez. Izan da ere sekretario eta trinketeko pilotarien kantuko. Nola ez pilotarien ditzenak, nola pilota eta pilotatzaile hori. Filip Arpez ditzen du, horrezko bedela horren egin. Isidore Caron. Chinoko eskolatu probak hautatu du Isidore. Gazte, berak etxeko bermatzen, berak etxeko alemanez onaino jokatzen duenak. Pilota laguntzaile hona eta omore horreko lagun. Bertze, omore horreko eta pilotari handi bat, manpiratu esteritzen du, bogoitzapen horren egiteko egin duen guztietako pilotan familia handia. Marcel Lemler. Marcel Bekespiren pasadegiaren egiteko denbora presidentzen eta guruta horrekatzen hainitz egin zuen ezkerpareta begiaren xuktik emaiten zeren baiz ziren pilota pasaren kontra ziren denbo asko. Bere sineko handia horretatu Marcelek bere horraren duratzeko. Jean-Marie Benetxik Baioniko pasakari eta eskolekiko pilotarien gotxean emaretako pilotarien itzateko hogotxatzen.
fundamentuz bere lana egiten baita. Pilotatzea handi bat bekidari eta segi olaboa deitzen dut joven bizu horrezko medela horretan egiten. Agustín Andrés. Iruitako pilotaria eta hirurogeita hamar pilotana. Zer etxeko edera pilotaren ikusi dugu Agustín Sinoko plazan bere eskolarui jokatzen, ezagutzen duela plaza hori bere txapela bezala. Desafio sobetan ere gari sobetzen zango beretan kontra. Segi hola Agustín eta kilometro karri atxik luzaz. Trabarik ditzen gaitako intereditzatiko hoetzatzen. Xavier Abesser. Hain baino edo Xavier haingo maite pilotan eta pilotako familia duzu. Lan eta lapean, Sinok ikusi dugu beti altxatzen, bai Kalifornian, trinket eta hori Xavieren lan. Zonbait pilotari geroztik pasatu dira trinketotan. Beti trestere eskoaleriko pilotari eta lagunek idatzeko Kalifornian egin. Zerbitzari hori bat horatzen dugu egun eta horrezko bedela hori panpigatusen bai hobeki nokere batezake zeniteko geokaren horatzen dugu. Orain azkenik ditu, jauzoak pedozuz eta jarkia solazizten.
Esta celebración cristiana, el año pasado, personal, y lo que